hasiko gara prentsaurrekoarekin, mesedez, bukatu argazkiak eta eser zaitezen. Eskerrik asko. Bueno. Ongi etorriak izan zaitezte prentsaurreko honetara. Muy buenos días, bienvenidos. Egunon eta ongi etorri prentsaurreko honetara. Perlak estrenatu den filma ikusteko, Seberg zuen galdere erantzuteko hemen ditugu Kirsten Stewart eta zuzendaria Benedict Andrews. Badakizute nola funtzionatzen duen sistemak hemen dugu bigarren hilaran. Kaixo, egunon. Bizitza osoan pentsatuz Jan Seberg suizidatu egin zela, eta orain zelantza gelditu zaigu. Ia suizidarazi zuten. Galdetu nahi diot Kristen Stewarti ea film honek plantearazi dizun famaren erabilera egokia. Eta zertan inbertitu nahi du berak zuk fama hori mundua aldatzeko. Ematen du antzezle egiten dela horretarako edo bentsat imaginatu egiten dut. Bueno, Kirstenek bigarrenari erantzungo dio. Eta zure galdera nahiko irekia da, suizidioari buruz hitz egiten duzunean, galdera hori egiten duzunean, bere suizidioaren ondoren, bere senarroiak, esan zuen FBI-ak Jean Seberg hiltzuela. Berak etzun esan nahi hitzez hitz presio psikologikoak eta brutalizazioak, presio horrek eraman zuela bere burua hiltzera. Hor badago eztabaida bat bere heriotzaren inguruan. Ea hilketa izan zen, edo bere gorputza aurkitu zuten 10 egun geroago, desagertu ondoren, zenbat barbituriko hartu zituen eta zenbat alkohol zegoen gorputzean, eta baita ere autoan. Eta oso zaila zen berak gidatzea. Bueno, hor misterio dago bere heriotzaren inguruan. Romangarrik ere senarrak esan zuen, Jean Seberg ere ahalegindu zela bere burua hiltzen, bere alabaren heriotzaren urte hurrenean. Uste dute 8 urtez egin zuela hori eta oso tragikoa iruditzen zait. Eta gainera tragedia erakusten du ere, baina filmak erakusten du Jan Sebergek sufritu egin zuela bere ideologia politikoagatik eta irekia zelako bere espirituan, nolabait esateko acoso politiko eta eraso eta presio politikoa sufritu zuen, eta horrek ekarri zuen tragedia egin. Eta erantzunkizuna izatea antzezle gisa edo historia kontatzen dituen pertsona gisa, hau da, zergatik. Jean pertsona mota jakin bat zen, benetan sakona zen eta nahi zuen denek bere burua begiratzea eta denak nahi zuen obserbatua izan nahi zuen. Berak argi antzeko bat zuen, eta bazekien hori onuragarria zela beretzat, bere argi barruko hori bultzada oso harrigarria zuen, berak nahi zuen historia kontatu nahi zizkien beste pertsona batzuei, ze zure barruan zerbait ikutzen du eta gailendu dezakezuna. Nik uste dut bere historiekin jendeak elkartu nahi zituela eta ez alden du. Eta hori bere lagundu zion antzezle gisa azten, eta ze harreman zuen jendearekin eta bere politikarekin eta bere aspirazio eta ametsekin. Hau da, zoritxarrez nik enuen ezagutu, baina argi eta garbi ikus daiteke pertsona ona zela Jean Seberg, eta nik uste dut nik harremana dudanean ere inguruan dagoen jendearekin, nola aukeratzen ditudan proiektuak edo beste adime sortzaile batzukin lerrokatzen naizenean, edo hain zehazki, edo botoa ematen dudanean, edo elkarrezketak ditudanean prentsarekin, esate baterako. Gero konsumitu egiten direnak. Gauza hoie danak islatzen dute nortzaren eta zertan sinisten duzun, eta hori da erantzunkizun handi bat niretzat.
Eta beraz, bai, benetan egoera zoragarria da egoera horretan egotea, hau da zuk zure burua besteekin partekatzea eta beste zuraren antzekoak diren adimenetara iristea, beraz suerte handia izan dut rol honetan eta berak ere izan zuen, baina horrek badu prezioa ze mundu guztia ez dago ados gaur egun bizigaren klima polarizatu horrekin, hau da eta konpromisoa izatea pertsonentzat eta sinisten duzun pertsonengan ez da hori errexena. Eta benetan esan nezake privilegio zoragarri bat egoera honetan aurkitzea nire burua. Zorionak eman nahi dizkiot zuzendariari, egin duelako, denboraldetikan ajustatuta egin duelako filma. Eta galdera bat egin nahi nioke zuzendariari, film honek hitz egiten du nola gobernu batek, lege baten babesean, nola suntsitu dezaken pertsona bat edo pertsona bat egin gehiago, nola uste duzu pertsona horrek hitz egin diezagukela orain aldian eta gaztei esan, Kristen Stewarten erakarmenez azaldu nola gauzaiek gertatzen diren eta gertatzen jarretuko dutela etorkizunean ere modu horretan jokatzen duten gobernuekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Filma garaia 60ko hamarkadaren amaieran kokatzen da. Garai hartan Ameriketan une horretan, une zaila da, gerra dago bere buruarekin, eta hori oso ezaguna ematen du gaur egun. Bueno, filman ikusten dugu, bere haurtzaroan, edo modu analogikoan, gaur bizigaren bigilantzia kultura hori bere astapenetan zegoen. Alderdi asko ikusten ditugu gure kulturan, hau da, azkenean zer izango den gure kulturaren ADN-a. Hori hasiera izan zen, vigilantziaren hasiera. Ze tresnak erabiltzen zituzten, nola sartzen ziren beste bizitza pribatuetan, eta baita ere nola fabrikatzen zuten informazioa erabilitekela arma gisa aktivista ekintzaile politikoen eta disidenten kontra. Nola estatu batek erabilizaken jagoletzaren, zaintzaren mekanismoa, suntsitzeko aktivismoa. Eta filmak kostu psikologiko hori aztertu, kostu emozional hori aztertzen du batez ere Jinen gainean eta baita ere FBI-ren agentearen gain, Jack, eta baita ere Jakin Jamal ekintzailea eta bere emaztea Dorothy eta beren komunitatea azken batean. Eta hau ikustean konturatzen gara, horre danak erakarri egiten gaituela da grabazio ekipo bat dago filman, eta ikusten dugu ze ahalegin egin behar den pertsonen bizitzan sartzeko. Orain denok gure mugikorra ditugu, gure kamerak ditugu, gure mugikorretan, eta orain hori guztia gure kontra joan daiteke azken batean. Eta Jinen historian ikusten dugu nola boterea, gobernu errepresibo bat, zelebritien mundua, bera zen zelebritiura, eta baita ere nola erabiltzen den ekintzailetza publikoa ez daiteke mehatxu bat estatuarentzat. Beste agenteak esaten du. Bueno, ez du nire alabek pentsatzea nahi modan dagoela ekintzaile politikoekin egotea. Eta diskurtso hori gaur egun estatuak kudeatuta kontrolatzen du. Filman ere ikusten dugu Vince Vaughn pertsonaiaren bitartez. Fabrikatu egiten dute gaur egun fake news esaten duguna. Albiste faltsuak, hau da, Jini buruzko albisteak sortzen dituzte bera suntsitzeko, pertsona suntsitzeko. Beraz, ideia hori, komunikabideak eta egoera kultura guztia hori implikatuta dago gerra batean, eta jakin behar dugu nola iragazi, nola aurkitu egia horretan guztian, eta ikusi nola egiten duen Jenek bere prentsa horrekoan egia hitz egiteko, egiak boterea du. Arratsaldean zorionak bioi, filmak aipatu egiten du labur-labur nola
antzeslea lesionatu egiten da zuzendari ero baten ondorioz. Nola aurre egiten diozu zure antzeslearekin duzun harremanan, hau da, pentsatzen duzunean bera bat traumatizatu egiten duzula antzeslea, bueno, ez, gauzak botatzea, bueno, etzen istripu bat izan esan zidan, ez, txantxetan nago. Bueno, oso serioak ziren, parregin beharko zenuketen. Baina antzesle izatearen hitz zoragarriena, bueno, ez gustatzen hitz hori erabiltzea, ze ematen du faltsutu egiten ditugula gauzak eta interpretatzen ari garela emozioak eta historiak. Honena da barruan sartzea eta zure pertsonoian galtzea erabat. Eta hori egiteko modu bakarra da norbait izatea arduradun eta kargudun. Beraz, kuestio arriskutsua da. Zuk mendean jarri behar duzu, ideia baten mende jarri behar duzu, eta kausa baten mende jarri behar duzu zoragarriak direnak beste pertsona batentzat. Bera nire esperientzian hori da modu bakarra. Gauza benetan zintzo bat egiteko. Eta pena merezi duena gertatzeko. Beraz, antzesle gisa, alegitzen zea zure burua babesten, baina normalean horrek kalte egiten dio kausari zure burua babestu nahi baduzu. Prestakuntza asko egin dezakezu aldez aurretik, zure burua prestatu dezakezu, eta baita ere egoera honean jartzetezke arrakasta izateko. Baina nik uste dut demagun esperientzia benetan gehien balio dizuna edo aberasgarriena da, esperientzian bertan murgiltzea da. Eta guzti hori zuzendariak kontrolatzen du. Bueno, nik bi gauza esango nuke. Nire bizitzan gehienetan, antzerkilanak zuzendu ditut, antzerkilanen zuzendaria izan naiz. Eta antzerkilanen zuzendaria izatea laborategian lan egitea, hor entseguak egiten dituzu, antzeslekin zaude eta entsegu aretoan zaude. Eta areto horretan, leku bat egin behar diozu zure esperientzia guztiei eta giza jokabideen mugak aztertu behar dituzu areto horretan. Eta antzerkian interpretazio irekiak egoten dira eta errealak egoten dira. Nik lan egin nahi dut ausartak diren antzeslekin eta leku zailetan sartzen diren horiekin, dantza baten antzekoa da, baina leku seguru bat sortu behar duzu, arrisku horiek zure gain hartzeko. Beraz, oso marra zaila da, oso lerro lausoa da. Gustatzen zait egotea areto batean antzeslekin jokoan, elkarrekin jokatzeko, trukean jarduteko. Eta Premin Jerry dagokionez, nik egia esan Ginek ankerrak arkitu zituenak zuzendari honekin, nik behintzat enuke horrelakorik egingo. Egia esan oso ankerra izan zen berarekin, Jaseberrekin, eta istripu hori gertatu zena, platoan gertatu zen istripu horrek ez zuen gertatzen nahi, baina erantzunik onena izan zuen, toma hartzea lortu zuen, eta hori ere gogorra da, zuzendariak hori behar du, errealitate hori behar du, eta lortu zuen, egin zuen, bai. Eta nik, bueno, uste dut pertsona batzuk bere boterea zabusatu egiten dutela, eta ez diotela historiari erantzuten, oso berekoiak dira, hau da, burute jota egon behar duzu, 200 pertsona gain beretu behar ditu, diru asko da, denbora asko da, nik aukeratzen dut. Eta nahiko arrokeria handikoa irutzen zaite jarrera hori hartzea, baina nik uste dut ausart jokatu behar dela, horrela egiten dira filmak ausartak izanik. Hau da, gazteak abusatzea ez ondo iruditzen zineman, baina batzutan magia gertatzen da eta min egiten du, beraz, bai, ados. Kaixo egunon, nik galdetuko nenioke Kristen Stewarti
nola dokumentatu zen pertsonaia, Jane Seberren pertsonaia ikasteko, zer da gehien harritu zintuena, ze xehetasun aipatu zituen gehien zuzendariarekin, bere bizitzaz eta filmak kontatzen duenaz, baina batez ere zer harritu zintuen gehien Jane Sebergi buruz. Ze harritu egin ninduen esperientzia osoak, bera eta intimo moki ezagutzean, eta harritu egin ninduen jakitea jendeak ze gutxi ezagutzen duen pertsonaia. Eta zinemari dagokionez, kondaira bada, ikono bada, Jane Seber, baina ez da ezagutzen, gehiagik ezagutzen den zerbait. Eta asko eragin zuen gertatutakoak berarengan, indarkeriaz gaina izan zuen eraginak, bere bizitza benetan nola igaro zen hori da interesgarriena. Ni etengabe harritu egin ninduen ikustea nola historia hain zaila bizi izan zuen emakume batek, nola eraman zuen aurrera bere bizitza. Nik Jean Seberg azaletik ezagutzen nuen, Breathless filmatik bakarrik ezagutzen nuen, eta bueno, harrigarria da, nire buru entzuten dut, nire ahotsa entzuten dutelako orain hemen, baina, bueno, harritu ninduen, gehien harritu ninduena izan zen, bere, gandik izan nuen lehenengo impresioa, izan zen, oso bizia zela, oso presente zegoela besteen bizitzetan, oso zintzoa iruditu zitzaidan, eta zintzotasuna, Breathlesen zintzotasuna batez ere ikusten nion, zintzoa zela. Ni ez naiz zinefiloa, baina garaia hartan, Breathleseko interpretazio horrek definitu egin zuen, eta benetan konektatu egin zuen publikoak berarekin, eta benetan ikonikoa iruditu zitzaidan antzezpen hori. Oso impulsiboa iruditzen zitzaidan, ere oso ausarta zela Jane Seber, eta azkenean lapurtu egin zuten bere izate hori, ez bakarrik bere bizitzaren bitartez, baizik eta nola ikusten dugun bere bizitza. Bere azken antzezpenak nahiko itzaliak izan ziren eta nahiko hauskorra izan zen, eta ederra ikustea, baina orain egia esan lapurtu egin zioten bere bizitza, eta ezin izan zuen bere bizitzaren azkenean gehiegirik eskaini, eta bere burua babestu behar izan zuen. Orain badakigu ze gertatu zen bere bizitzan eta argira atera dira gertatu ziren gauzak. Baina niretzat garrantzitsuena da pertsona honengan, egiak desmantelatu egin zuen, gero egia sortu da, ze eraso izan zituen bere bizitza osoan Amerikako gobernuaren aldetik. Egunon. Galdera bat zuzendariarentzat eta beste bat Kirsten Stewartentzat. Zuzendariarentzat pixka bat landuko duzu agentearen papera. Beste aldera pasatzen den agente hori, Edward Snowden antzeko bat, eta interesgarria dutzen zait Hollywood pertsonai horietara itzultzea, haiek glorifikatuz. Gero egia esan, Obamak ere jazarri egin zuenean. Beraz, irudia glorifikatu egiten da oraindik zineman, baina gero gezurra da. Eta gustatuko litzaidake Kristen Stewartek esatea iraultzak izarrak behar dituela. Zein izango litzateke zure iraultza, feminismoa, sexu aniztasuna? Jaken pertsonaiari dagokionez, nik ez du nahi inondik inora ere glorifikatu inolako alderdirik. Hau da, bigilantzia makinaria horren parterik glorifikatu nahi, eta nik erakutsi nahi zenuen hori.
soldado gazte bada, gerrazekin batean dago, eta ez da konturatzen ze gerrazekinan implikatuta dagoen, eta bere inguruan, Vince Vaughnen pertsonaia ikusten da, eta Kolominiren pertsonaia, eta gizon talde horrekin erakutsi nahi izan nuen, ze botere gaiztoa duen gobernu errepresibo batek, eta nola ateratzen dugun pertsonaia fikziozkoa, baina nik erakutsi nahi nuena zen nolabaiteko salatari bihurtzen dela informazio ematen diolako Gini, baina pertsonaia honek krisi moral badu. Eta konturatzen da ze kalte egiten ari zaion beste pertsona bati. Alde batetik makinaria erakusten dugu oso moduan kerrean, erakusten dugu bi ikuspegiak zeintzuk diren. Eta gainera ze mekanismo duen, begiratzen duen pertsonak. Beraz, antzezle hau, ohituta dago publikoaren aurrean bizitzen, eta bere bizitza pribatua publikoari erakusten. Eta boyerismoren gaia bi aldetatik landu dut. Begiratzen ari dena, baina ikusten ari dena. Hau da, edo egiten ari dena. Ez boyer gaixo obsesibo bat. Nik nahi nuen, ikustaraztean nola hausten ari zen emakume hau. Eta nola aldatzen zuen bere ikuspegia agenteak. Hau da ari sekretoa. Hau da, bi bizitza hauek lotzen direnak espektro politiko kontrakoan. Eta azkenean, azken bilera bat dute, non aitortzen duten ze gertatu de bien artean, eta hasten dira bere lekua ikusten bere tokian. Baina interesatu zitzaidan bi pertsonaia kontrako hauek erakustea. Baina nik ez dut inoiz glorifikatu izan, nahi ezakegu ze gertatu zitzaien ondoren. Baina badakigu beste FBI-ko beste gizonak hasten direla beraren aurka jokatzen eta susmatzen dute duela ondorengo karrerarik izango. Eta harrigarria da ikustea nola hasten diren ikusten ze gertatu dakiokeen pertsona hori 70ko hamarkadan. Gauza asko daude defenditu beharrekoa gaur egun. Nik uste dut argi gertatzen dela espektroaren ze parteren aldean nagoen. Hau da guk ze lan egin dezakegun. Eta aitortu egiten dut erabat. Gainera, defenditzea ze motatako pertsona den gaur, hau da, ozen hitz egiten duen norbait zen gainera, adibidez, aldaketa klimatikoa, ingurumena, armak, hau da, gai humanitario eta oinarrizkoenak, horiek dira minek ematen ditenak eta aldatu nahi nituzkenak. Gutxienez saiatu zerbait egiten. Nik uste dut nire feminismoa ere bai, nik eramaten dut bigarren azal bat bezala hori begibistakoa da, eta uste dut nik egin nahi dudan filmetan egiten du Chronology of Water, filma egiten ari naiz orain, eta hor egokitu hau izan da nik uste dut hau izango dela nire film zintzo honetakoa emakume baten historia da, dena egiazkoa da, eta benetan ederra da. Eta nire ikuspegitik egiten baldin badut, zaila izango da jarrera horren alde jendeak ez egitea. Hau da, konprometitzen ez diren pertsonak identitate femeninoaren alde, sekula ez dena garbi agertu zineman. Eta aldaketa bat egitea, nik nahi dut, nik politika gainean daramat, eta oso modu argian. Film labur bat ere egin nahi dut, harrigarri xamarra, eta proiektua oraindik hastapenetan dago, baina armen kontrola da ere kezkatzen nagoen gaia.
armen kontrola, eta aldaketa klimatikoa nik uste dut gaur egun mundua dadarkak egon barko lukela bigai hoien inguruan. Zorionak bioi film interesgarri honengatik, nik azpimarratu nahi nituzke bi gauza. Bat aipatu da jadanik, emakume hau aktivista, ekintzailea, politika librea bere ospea erabili nahi du berak sinisten duen ideal politiko horien alde. Harrigarria da Paris ustea, maiatzean, 78an bere Amerika jaioterriko Amerikara joatea testuinguru desberdin bat dagoenean. Pentsatzen du nahita eginda dagoela eta oso interesgarria iruditu zait. Era berean koprotagonista agenteak ezaketa paralelismo hau ere egin diteken. Hau da, estasiko agentea espiatzen duenean, sisteman sinesten du, FBI-ko agenteak bezala hitz egiten du Kapitan Amerikari buruz, ezin daiteke Amerikarragoa izan. Hau da, ezaugarriak oso ondo perfilatuta daude. Gero ikusten dutenen emakume honek zer egiten duen, emakume honek lortzen du bere ekintzailetzarekin ondorioak izatea bere inguruko jendearengan. Baina nire galdera izango litzateke. Naita egin duzue paralelismo hori, egin daiteke La vida de los otrosekin paralelismo bat, hau da, aurkitzea beste mundu bat egon daitekela eta ikustea hori kritikatu daitekela. Nik ez noen, baino gehiago beste pertsonaia horretan pentsatu dut. Ze sisteman daudenak jarretuko dute beti, bueno, maiatzarena eta Amerikakoa lehenbizi eta La vida de los otrosekin dagoen paralelismoa. Interesgarria erutzen mazaizue. Bai, hemen interesgarriena da. Hor, Jean bi mundutan dago, bi munduen artean dago. Marshalltown, Iowako neska bada, azkenean Roman Galirekin ezkontzen da, eta ezkerraldekoak dira, breathless egiten du, baina berak estatu batuetara itzuli nahi du, eta zinema komentziala ere egin nahi du, eta izer bat izaten jarraitu nahi du, bi munduen artean dago beraz. Eta lehen estena dago, Roman Garrik esaten duena ni ez noa, Ameriketara ze hemen gauza asko gertatzen dira hemen Parisen, eta bera Ameriketara doa, 78ko urtean, une gora bera txuenean dagoenean, bere bizitzan, Martin Luther King akatu berri dute, hilabete lehenago, manifestaldiak egon dira, eta egoera nahiko korapilatxo sartzen ari da, baina paralelismo horretan interesgarriena da, ikusten dugula, irratien entzuten duzu, 78ko maiatzak gertatzen ari da, baina guda zelaia da arlo pribatua, ze mikrofono jartzen dizkioten gelan, hor ikusten dugu gerra ezkutu hau, eta paralelismoei dagokienez, La vida de los otrosekin bai, antzeko zerbait badago. Hor transformazio moral bat dago, eta erakunde errepresibo batean ibili den pertsona bat identifikatzen hasten da, bigilatzen dituen pertsona horiekin, bere biktimak izan diren horiekin. Niretzat ere, hirurogeiko thriller paranoikoak, adibidez elkarrizketak, The Pearls of You, hau da, tentsio giro hori eta ziurgabetasun hori garrantzitsua izan zen. Eta, adibidez, La vida de los otros, besteen bizitza, Jean eta Jacken nolabaiteko maitasun historia da, elkar gurutzatzen baitira. Beraz, historia ez da egunean beren eraldaketari buruz, baizik eta ze kontaktu dagoen bi bizitzen artean. Jack ia berarekin batera dago fotograma guztietan, eta Jeanek ez daki, baina amaiera arte ez da konturatzen. Eta hori nolabaiteko esplorazioa bada, bere egiaren esplorazioa. Badakit, hor badago oinarri bat, adibidez,
berdintasuna sinesten badugu eta lotura bat egon daitekela pertsonen artean, esan den bezala, amaier arte, ez dira ezagutzen, baina azkenean zoragarria da. Benediktentzat, ikusirik Hollywoodeko filmak, egiazko tematiketara joaten direnak, zuzendari batentzat konplexuagoa da, esaten dut horrelako filmat egitea, batez ere dokumentu horiek oso ezkutukoak direnean eta oso sekretuak direnean, adibidez FBI-ren kasuan, edo dezake estena batzuetan zerbait fiktizioa fantasiatik. Hau da, erantzukizun handiagoa da, zuzendari batentzat. Galdera bikaina iruditzen zait, eta bereziki antzerketik natorrenez, ohituta nago literatura dramatikoarekin lan egiten, eta gainera egoera dramatikoari egiten diot aurre, eta baita ere sartzen naiz konplexutasunean, eta gainera publikoaren aldaketa ikustea ere oso zoragarria da antzerki lan baten barruan. Eta zerbait gertaraztea antzerki baten barruan, eta hori beti izan da nire egia. Eta nire lehen filman antzerki lan bat buruz, baina egiazko egoera bat lantzen du, abusu bati buruz, baina baita ere ondorio emozionali buruz hitz egiten du. Baina ez da dokumental bat, hau oso zaila da esan duzun bezala. Hemen, egiazko bizitza da eta Kirstenek esan duen bezala, historio hau ez da oso ezaguna jende askorentzat. Eta Ginek atzera begiratu zuenean, esan zuen. Amets gaizto luze bat zela, etzekila zertzen errealitatea eta zerrez. Eta egia suntsitzen denean, egia bat ikusten da nola suntsitu daiteken, eta hori ikusi genuen nola gertatu zen, egiazko denboran eta ikusi genuen erabakiak nola hartutzen ziren FBI. Eta hori dena fikzioa dira. Hau da, pertsonaia horiek sortuak daude, gidoilarien aldetik, baina sortuta daude, aurkitu daitezken dokumentu erraretan, eta ikusten denean ze COINTELPRO vigilantzia sistema horrek zuena, kontrainteligentzia sistema horrek nola jokatzen zuen estatu batuetan, eta ze taktika erabiltzen diren. Hau da, esaz baterako emakume bat ideitzea, edo bikoteki derri deitzea esan honek zure senarrak afer badoka beste batekin, edo telefonak ziztatzea, hori egiazko taktikak izan dira FBI-ren alderdi sekretu horretan. Ginek irakurtzen dituen dokumentuak eta Vince Vaughnen gutuna teklatu egiten dituenak egiazkoak dira. Eta gainera Jean Silveren biografia, garai hartako biografia kontra esankorrak dira. Badago fikzio bat, roman idatzi zuena, Jean Blanc, Carlos Fuentesek idatzi zuen liburu bat, garai ilun horri buruz, Mexikon ere izandako garaiaz, hau da, bere biografia guztiek dute alderdi kontra esankor bat. Eta baina ahalegintzen gara nolabait egiazko gertakari batzuk ere sartzen zen, Jakin Jamalek esaten dio, dena gauza bera da. Vietnamo gerra eta arrazakeri estatu batuetan gauza berbera da. Biografia batean irakurri dugu Jenek hori esaten ziola kazetari bati festa batean. Beraz, hartzen ditugu gertakariak eta kondentsatu egiten ditugu guztiak film batean, intentsitate dramatikoa sortzeko Roman Galizen historia, Jeanena, Jakin Jamalen historia. Guk ikusten dugu izozmendiaren punta bakarrik, baina denok dituzte bizitza komplexuak, bizitza zoragarriak destilatu egiten ditugunak efektu dramatiko bat sortzeko. Eta baita ere, bizitza elkar gurutzatuak ere bai. Alde batetik
nola Jackek nola begiratzen dion Ginny, eta Ginnek nola begiratzen dion Jacki, eta bere bidaia elkarrekin. Erantzukizuna du bere bizitzaren gain, egia bilatu nahi du ere bai, baina egiteko orduan ez dago, historia oso bat ateratzen da. Eta erabaki egin behar duzu, zer iragazi, zer jarri, eta zertan jarritu behar duzu historiaren tentsio dramatikoa lortzeko. Oso interesgarria izan da prentsaurrekoa, eskerrik asko, antzezleari eta zuzendariari eskerrik asko.